Nandok berreskuratu du, zelaierdian jokatu nahian. Azkenean Albertok urrundu behar izan du baloia gora urrutira. Alboko sake aterako du Alavesek atzealdetik. Gimnastikak esan behar sekulako hasiera izan zula ligan, lehenengo 8 jardunalditik 6 partidu irabazi zituen. Goian egontzen, Mirandes, Real Unión, Alaves, Eibar. Lehenengo partidua galdu zuen Sportingen aurka, etxetik kanpo. Eta gero handikan aurrea, sortitik 6 irabazte dituen talde batek zerbait badokan seinalea, ez? Askotan gertatzen dena da, nolako taldeek eta liga hasiera indartu egiten dute, prestakuntza aldetik aurreratu da joten dira beste talde batzu baino aurrerago, eta horrek ematen dira hasiera ona egitea, ez? Gero ematen du pixkat bolara txar batean sartu zirala eta horrezinean egun zirala, ez? Azkeneko 9 jardunaldietan partidua bakarrik galdu du. Egia ezan 2 bakarrik irabazi ditu baita ere, ez? Baina, bueno, horrek esan nahi du taldea ondo dagoela, ez da hola gaizki, eta batez ere talde kompaktua dela. Lerroak ondo mugitzen dira atzera eta aurrea, eta hori irakusten dute datuak. Gero ikusiko du gaur zelaian zer irakusten dute dira. Alavesek berreskuratu du Meskitaren erdiraketa, zelariak ikutu eta Iban Crespo atezainaren oinetara iritsi da baloia. Lehenengo 10 minutua bete dira Mendizorrotzan, nagusi zelaian hobeto kokatuta, baloi gehiago du Alavesek, baina aukerarik onena zalantzarik gabe, kanpokoek izan dute, aukera oso ona, Javik izan duena. Azkenean txartel horia ikusi du jokaldian. Nando. Gaurriarrak baloiarekin, guren Siroren jokaldia, azkenean baloia kanpora albotik aterako du Jose Gomezek zuzentzen duen taldeak. Torrelavegako Gimnastikak. Presari gabe, horreko batean esaten genuen ritmo aldea talde bateko besteak zer nahi zuen, eta hemen garbi ikusten da Torrelavegak ez duena behi ritmo bizirik, ez lasaitasun puntua nahi duela. Baloi galdia da honean denbora asko pasatuko du, eta hemen bizitasuna Alavesek eman berri jokoan. Marioren pasea zuzenean kanpora joan da. Ondoko marratik kanpora ateko sakea Alavesen alde. Montero kolpetxoa jaso du, lehen aipatutako jokaldi horretan, Javirekin sudurrean edo norpegian. Baina epaiak ez du penaltirik ikusi eta txartel atera dio aurrelariari. Oscar Martínez, lehia zelaierdian gora bidali du Alavesek, Albertok moztu. Albertok ezkerrera, hor da Nando. Siro baloi eske Nando jarraitzen du, Meskitak kendu dio. Brazat, les, atzera baloia, Alberto gora, Meskita, babestu egin du Meskitak, irtetzen utzi alboko sakea. Atera du Meskitak. Baloia Marrazainak Alavesi eman dio, eta haserre Jose Gomez, oso haserre Marrazainarekin. Hala da, Jose Gomez haserre eta Toma entrenatzaile ere bai. Hasieran nahikoa gustora baloi jabetzarekin isilik egonda eserita, bere lekuan lasai, irudi beresi bat eman digu, baina ondoren bere taldekideek bi huts egin dituztenean eztanda egin du Alaveseko aulkiak. Entrenatzaileak Jose Gomezek ez dakit. Jarraituko du, baina protestan jarraitza bali badu, lehen Marrazainarekin izan du olako bat, epailarekin jarraitzen du bere protesta horretan. Lehenengo jokaldi horrek min asko egin dio. Meskita, Ibon Gutierrezek atzera Ander Alainari eman dio. Ander Alainaren pasea Javiren zuzenean, alare Alavese berreskuratu du, aukera izan dezake orain. Geni, barrutik pasea, Oscar Martínezi. Marrazainak ez du banderatxo altxatu, Calderonek erdiratu zuzenean, Iban Crespo atezainaren eskuetara. Ez duen jaso ez delako iritsi, pasea bere lekura edo... Ez du jaso, ez. Gauza horiek
marrasainak betikoa da, ez? Ikustu bali Jokos kanpo dela, baina baloia ez dela iristen, baina atzelariak azkenen gaizki urruntzen du, baloia horrea iristeko zalantza asko daukalako, ez? Eta horrek abantaila ematen dio, kasu honetan, legez kanpo dagoen taldeari, eta iruditzen zait hor kontu gehiagokin egin behar direla gauzak, ez? Baina, bueno, arauak ipintzen dira, eta... Erdiraketa ona Jon Moiak, ez da iritsi gutxi batik Geni. Berriz ere Iban Crespo atezaina nagusitu da. Ezkerrez indartxo atera du baloia gora Grazalesentzat. Borroka ingo du, itxura hori dauka. Aurreko baloi batean, baloi zail batean kontrol bon bat egin du. Oain ere baloia ikutu eta berak jarraitu, hausta geldik ondo. Hor da, ez? Jokos hori da, irudi oso da hori. Jokos kanpoko jokaldia argi eta garbi ikusten delako. Atzelariak mostu egiten du, zalantza hori hor daukalako, eta gainera Alaveseko jokalariak hartzen du, eta... Erasoan jarraitzeko? Erasoan jarraitu, ez? Eta ikuskizun aurkietan, Joseba, biak, Alaxela, bai. Talde batera eta bestera... Koreografia festa dirudi honek, bateak eskubira, besteak ezkerrera, biak batzutan koordinatuta ere bai, ez dakit, igerileko egongo balira, sinkronizazio natazioko bikotetako txapelketan leudekela esango genuke. Ikeragarria, hemen aulki ondoan ikusten ari garena, jendeak ere partiduaren arreta askotan kendu eta bi eri begira dago. Gomez agutzen genuen, Jose Gomez ez. Baina hor da, zutik hasieratik eta bere taldea, hortxe mugan Alaves atzealde horretan, horrelako jokaldietan. Meskita atzera Gereñu Joseteri eman dio Oscar Martínez nirekin jokatu nahi zuen galdu egin dute, zulo orain eskubian, Jon Moia gora joan da zegoelako, pasa barrutik Javik, Alavesentzat berriro baloia Esparza, hiru jokalari taldekide ditu aurretik, berak baloiarekin jarraitzen du gehiegi ikutu du azkenean, eta min hartuta geratu da gimnastikako jokalari bat Alberto lurrean, bere taldekide batek baloia kanpora bota du, baina zurtitzen ari da Alberto, eta hor da Miguel Ángel Álvarez Tome. Horretan hartu du mina, azkenean belaunarekin eta aurpegian eta aurretik eraman du. Bular inguru horretan ere kolpea eman dio, baina zutituko da eta ez du arazorik izango jarraitzeko. Momentu zelaia utzi, Albertok, eta Jose Gomez. Bai, eta belarra jartzen ari zen, izan ere, gaurko honetan besteetan gertatu ezte moduan asko altxatzen da belarra eta jokalariak erabat jarria zari dira. Bai, zelaiak ere kolorez berdinak erakusten ditu gaur, leku batzuetan oso berdea, beste batzuetan argia, batzuetan lehorritxura, normalean beste modu batean egoten da Mendizorrotzako berdegunea. Bai, beste entorri ganean oso ondo egoten zen, eta gaur ez dago itxura hori. Kolorea bera ere, ez da beste gunetako kolorea, ez? Eta hor arazoren bat izan du zelaiak, o uraldia izan da, ez dakit, baina arazoren bat izan du. Meskita, presioa egin nahian gimnastika, azkenean atezainak urrundu. Ibon Gutierrez Nandok moztu nahi zuen, Calderon iritsi zaio baloia, Calderonen pasea Espartzaren zat, honek keinu egin du, Geniri utzi nahi zion, Genik aurrera egin du, ez dira ondo konpondu, eta Kantabriarrek berreskuratu dute, baina berehala galdu, berriro baloia Alavesentzat, Alavesek ere galdu, Nando, kapitainak keinu egin du, Alavesekin jokatu du, noraino eraman duen Ander Alaina, eta azkenean Kantabriarrek ere baloia galdu dute, bitartean Jose Gomez bere jokalariarekin kanpoan dagoen jokalaria marrazainari esaten, baimena emateko sartzeko. Arazoa da, berak zauriren bat izan du, odoletan egonda, kanpora ateratzen da, eta baloia gelditu arte, o marrazaina ikusi arte odolik ez daukala, ez da sartuko. Arauak hori eskatzen duelako, hori baloia gelditu behar da. Joiko gelditzen danean epailea o marrazaina etorriko da, ikusiko du, eta orduan jarraituko. Hori derri horrez horrela geratu behar. Asko zan, hobeto da askotan kanpora botatzea,
Hori da, ala segin du Nando. Amaika izateko, zentrala falta zen gainera, eta... Horantxe, joan da epaia,